Bueno, ni bien vengo de en nada. Los ocho días de ser teoría de fútbol, bacarri dauzka bideo batzu egiten degunarekin, nik uste bideo hauek ondo daudela, batez ere, irakasle. Zer dago da, klasean egiten degunarekin. Irakutsi koizkue, dauzka sei. Ez da egiten gora emango dugu. Zuzun bat dago, gara dugu dago. Osa, kasi gara ez lehenengo ere. Igidu ez zuen informia aztertzeko, pues gaixo da ingo deguna, pues gaztean dugu. Eta, Gracias.
Hauxe, eta dute gehiago, zein. Maestro, tengo de vuestra edad dinámico aquí, y una manera. Que vamos a ir, vamos a ir por la chori, gultzada por chiquibar, noski, iritsiko da, hueko fundu honetara, eta gero berriz, jetxe egingo da. Ordua, eskatzen zaizuena da, egitea zi, pero egitea zi horretik, o praktika bea, erakustea baino lehen, zuen, marraztea, horriko batean, SD, UBT, eta AT, grafiko. Eta gero, grafiko horietari, kalkula, azalera zi da, UBT grafikotik. Eta gero, dinamikoki, hau da dinamikaren batetik, justifikatzen. Zergatik, ateratzen den, grafiko. Bale? Bueno, ordu, normalko dugu hori, hau da gutxi gora bera, hasierako distantzia gutxi behar dugu, eta ez gutxi ateratzen da. Ya, venga. Eskerrik asko. Ezkero nahi da ezue, berei ikasleak hemen daude,